Izena? Mireia. Mireia, zenbat urte? Bederatzi, ia ba. A ber, sobe hartu. Goxo. Pizkoa txabaldu hantak. Hola, xe, belaunak. Magurtu, hori dela. Ba, ez du. Primera. Bueno, eta amari, zamarko jo herria jarotzen azteko. Un betxoak magarrik, eta magere bai, ozer. Arri aldatu, ondisa marra izango dori, Jon, Jose. Bai ez dino, bueno, ez da gutxi bali horrek, hau ezin duzu, bueno. Lasai, la pasaran egin jasoko duzuta. Beirate, horrekin edozein jarrotzen du. Osongi, teknikaletik osongi. Primeran, txabaldi bat, ederki. Bueno, bizka, izena? Bruno. Urteak? Amaika urte. Txapenduna urteetan. A ber, zein genion Bruno. Osongi, venga. Primera, gorpuntza ikutuaz eraman harria. Bueno, harri aldatu. Hori audizioa da, Bruno, horrei ondo heldu behar zaio. Iepa! Hemen dana jarotzen dute. La pasaran egin dana jarotzen dute, heldu ezkero. Beira. Osongi, venga,